Harritu egiten da Miguel Soto editore eta adiskidea. Parentesi egiekin, ongi esan dut, editore eta adiskidea. Ez da oksimorona. Norbait izan daiteke norbaiten editore eta baile adiskide eta bide bersa. Gure kasua mitzata itxi parentesia. Harritu egiten da diot nire ustezko txakalaldiaz. Metafora txirrindulari polit, baina anker xamar bat erabiliz. Esan ez zen, gure literaturako egilea eragileetatik aspaldi xamar honetan, nire lana, aipatzen ere, ez dutenez, jadanik ez bide nuala, ez lasterketa buruan, ez tropelean, ez da, Jesus Maria da Jose, azken putzeko, ezen gurrupetotan ere, nonbait. Baizik eta erratz autoek ere atzean utzi omen nautela. Alajaina, ba ez Miguel. Hala utzi eban indute, kontroletik at nengoke erabat, lasterk eta abandonatzea behartua, eta nintzateke gau, hemen zuen aurrean izango. Ez, oraindik ez naiz bizikletatik jaitsi. Balek, gora aurrean dozela, gero eta aldenduago, gure indurainak eta gure soganuak, baina ni ere, kilegik jarraka badare, banoa urantz. Agian, nire umetako herrero berrendero txirrindulari hura bezalatxo. Betiko farolito rojoa, gogoratzen dut altzarte, nire adin ingurukok. Hanko jan, Loroñok eta Bamontesek elkarri segika eta segaka zianote bitartean. Por zertu, Bamontes hobea zen, baina espainola. Loroño berriz, Euskaldun, beto-beto. Familia abertzaleetako umeo beraz beti Loroñoren alde. Eta Bamontes alde eroski. Herreno berrendero, ere espainola zen egia da, baina horra ni neu simpatia bisiteko anean tipu jatorratzen, bateria arrogotza ez. Dena den Mikel, ez hau da espertu nahi, kuikretazi gogo izedetako du zaharroki. Gure ez da bien beratorako nik ez, kaporoaren kontinentzia berbal, proberbia da zegoesaturik. Erratz autoa, aipatu du gordera eta hori ez, hori handela, araokatu, konjuratu egin eta oraindik. Bego Gualbes segadunaren furgonetan ari eta urrunen, badaki, oinatzetik eta oinatzetik datorki dela, dena bezala. Zenbait bilgune beraxiago, ezin jakin zenbatetara jakina, baina gero eta hori bai. Saldatzen du pixka bat, egiteko zuen ego zuen. Zer da estaldien kreadora izan ere? Poema bilduma bat, poema antologia antzestu bat. Mikel Arantzak liburuko gibelosoak solasean oso egoki definitzen duen moduan. Zer da karmelerik aurretiko nire liburuekiko? Hori behar bezala erantzutenenko da. Pista batzuk ema baiz bizuet segidan, baina zer. Nik uste guztiak baietz, badakarrela, nolabaiteko sintesia da. Aurreko nire zuzenean edo gehienean. Eta zer da Carmenek euskal poesiaren gaur egungo panoraman? Galdera horre bai ezin dio da erantzun markatu baukia zuen. Espero dut. Hori ez da norbera izan beharrekoa. Eman ditzadan beraz, agindu berri dizkizuetan pistak, aztarrenak. Itxusi samara ere bada, egia esan, norberaren liburu baten irakurketarako instrukzio liburua ere norberak ematea, baina irakurri duten lagun bakanek, bakan bezain bikainek, komentatu didatenaren arabera, badirudi beharrezko agian ez, baina lagungak egitzen, bai, izan daitekeela. Horren sudo komplikatua, horren hieroglifiko dezifra ezina da ba, ez da lien gradora, galdegin dezake, irudimena nibere da, zuen, Kike Amunarizek bere buru bero programan, kalderaren ostean, bizpairu segunduko suspenseko paradina eginez, hori guen trebeziaz. Ez, erantzuko luke ondoren dirroki. Edo erantzuko luke, neuretaren, arentokian banengo, ez. Lastima, argi gorria biztu zaizu, akabo zakuaren dira. Baina ez, ez da. Ez da horren sudoku komplikatua, horren
ζήφρασία. Τσιρίτερε μπερτσό αν τα τσακακουά. Σιρακό. Ζέα. Ερτσόρτα. Όρτσε δαγό. Εστάλει εν κράδωρα όσουα. Ινούτσε. Ήρου ρελόχου. Ήρου να κάτε. Ήρου μαλιάκιν μπακούτσα. Μπουρουα μπέρες. Ήρου κορώνα. Πετσουάν. Ήρου ωράτσα. Ήρου ρελόχου πέρα. Hiru espazio, hiru agertoki, hiru estenatoki. Bat, espalien gradora. Bi, berbatze edea. Hiru, zuantor edea. Hiru nakate, relojo bagoitzak izan ere, hiru nakatutu ditu. Hiru na esetxan di, hiru na saio. Ez elkarren segidakoak, baizik eta txandakatu. Hau da, estali entradora bat, berbatzenea bat, zuat omidean bat, estali entradora bi, berbatzenea bi, zuat omidean bi, eta hirugarren eneken, ere, beste horrek beste. Gehi, lehen benedikia, hasiera, eta azken benedikia, buka ere, pastora da bitza. Iru mainakin bakuntza, bai, alaxera. Iru mota eta kontestua baita dut egin duen, bat, poemak, neurea. Zarrak edo ezain zarrak, baina ebe. Bi, barietio emulatio izakoak eta ikusutenak. Zagia, beste poeta batzuen testuetan inarrituriko dire bertsioak. Beti ere jatorria unizeaztuz, eta beraz, tamaina mentzat, birsortuak eta emendatuak diren neurriak nireak edo direnak. Eta hiru, liburu honetako premiurko papera jokatzen duten Nikets kapo oralaren eta Edgar Lotinantaren arteko dialektika. Elkarrizketa kritikoa, liburu osoaren joskura burutzen duen fantasia zinetikoa. Hiru reloju edo espazio poetiko horietatik bi guztiz identifikagarriak dira fisikoki ere. Berbatzeenea, nire aspaldiko mamu batzuetan, kution beste batzuetan, Petrar haiek guztiak, adituneka gaitza eta daiari egon zinea eta bat, itzak berba bihurtzeko, bere alegin etengabea batzartzen diren edo ziren, parkera edo oian bezatua, zera beste ez da, Gladys Enea, Kristina Enea, hain zuzen ere, egunotan, Shakespearearen testu eder ingelesen eta Juan Garziaren testu eder euskaldunen esan ditatenez, bertzio Brexit xamar batero jartzenez durundiatzen ari den bazterra. Karteretan letra lodiagoz abirida iragarreta uda gau bateko amiltza, euskaraz, baina realitatea beti bezala beste egitea noski denokakitunez. Hogei emanaldi espainolez, amar euskaraz, eta konformalia dizkide, ze uste dut. Ikusentzun bizunaren kalitatea ezin guzkatezak egin ez, hotz, nimeu, zarera eta gelditu baina ez, baina zuta ikonokra, parte hartzeko bada, eta hango bidexidorren batean, desbistaturik nire estatua golodioturien batekin topo egiten badu kasualitatez, eman biz ez dio eskuinak nire partetik ustez. Rapanuiko moaiz urunen bat, agertzen da zailo berriz, ez, horri kasurik ez egitea hori. Horri kasurik ez egitea da, desagertuko da ez. Liburuaren azalerako eta aldeen horri nagusirako, hain duzen ere, edo hain okar ere, moaiak hautatu behitugu ere, zer hote den gero, barne mamurko zakaitzen egizuerienek ala ere dena mutuzte irradatzen digun dena manetizmoa. Baina esan dut da, Gladys Enea da. Hots, Gladys Enea izan nahi gukain Kristina Enea. Egia auzo emiliaren egian dagoena, nire jatorrezko parte zara honetan dilanda, Donostian emiliak estimatzen dira auzoa, eta laburak entzan adin horrea, beste da segura espaitu dut amaituko. Aurkezpera, zertzela da horreia. Autosikoanalizi zailu
Tirani oso bat da, zerbatzeena. Baina, nire harako bertso paper pintzatu, ezain pintzatua. Edo are, hau akaso ez da. Arantzazu da, bigarren relojuaren zuan torbidean diretzen ere, ez dena torbidea. Buelta zure eman ondoren, egertzen dut toka dira kon barrena, ez da beste, baina bai, arantzazu. Ez bertan ikasi duen lako, ni ez baina ez euskal kulturako hainko da bide guztiz gogoak gogoan gure ez bezala, Francisco Tarra izan, baina bai da baiz gaila. Erlijioa, daia, buruan berriz hiru korona, petxuan hiru, horratza, zioz kontzertza, eta nire kasuan, eta gure belaunan dut asko eta askorenean. Bat ere dudarik ez, koroari eta horratzik errotuena horren dik ere, erlijioa gotzi zigun moinatz, eta oinatz ez sakona dela, gure barne azkarnarekiko geruzarik trinkoena. Gaz horrek badakit Mikel honetzat, eta gazte ditzat horrogar, arrotzak dira oso. Jurasiko edo kretazio dugu barrak ez dira mundokoak ere behar utxerez, baina guretzat ez. Edo gotzen da, nire zan dintzat ez. Plurala ezkira egintzen momentuz eta beste Mikel, Mikel Artzaren iriziz. Maixo aparte izan dut dena zuen dormide horretan. Erlijiorekiko neure berraztertze, urbiltze, eta atzera berriz aldentze, saio brinatxoa. Vitoriano Bandiera. Haren mundu ikustera beretik datorki niri ere, guri ere gara, ez niri ere, zuan dortasun. Itza bera ere, haren poema bat ere da, eta zuan dortasun ikuste, mokle itzkakoa, gure honetan, eta behar bada nire ni osoan. Proposatu ere egin nio Mikeli, honi zogori. Azalerako agian egokiena zuexika horren argazki bat izan zitekela, baina ez oso baliabete grafiko maiztua omen da landarekiarena edo paisaiarena eta asko zere iradokitzen diagoa nomen mobaiarena. Edo are, barruko kontrazaletan ageri diren jostaiuzko indio eta unaizaldi jankioiena. Honen arazuka, bera hori. Hirugarren erredokoa edo espazioa, hiru osoari izen burua maiona, fantasia zinetiko bat dira esan dut lentsiago. Antzespen bat, mugimenduzkoa, hortik zinetiko, adjetikoa. Bi alterpegu horien artekoa, Nikels eta Edgar. Bata oralitatea el, demiurgo, Nikels kapo orala, beraz, kapo orala. Eta bestea, begira darena. Edgar, Edgar, Edgar. Testuak, testuak josteko ardura baitu bigarren honek. Testuak lotzekoa, alegia, hortik lotinan da. Zinetikoa ere, zinetik, zinematik, datorrelako guler daiteke. Nire betiko ohitura baitu, baita hori, edo mania, dakizuenez. La Rosaren izena Manu Militarin edo Mar Bandera pean trasegilatan adibidez beste ematen artean. Liburuekiko interdezkualitatea oso guardian da nire lanetan eta filmekikoa ez urriagoa. Hemen ere, inoiz ez zinezan diren estaltako egien grado horretara, ez goren gradora, baizik eta behere gradora, nabait izan, urbiltzeko metafora bariagak edo zitzaidan, ba, hoxe, estalien gradora hitzak berez jadokitzen duen estalien gradoko gudua. Borgarari iritsi nahia eta hori dena. Beste, beste, zenbait gerra pelikulak ezan dintan ez ezik, basiki Grossmanen Life on Fate, bizitza eta patua, liburuan jarriturik. Metaforekin ordea, dena dakitu nola, nolako arrisko da lan. Edo nok, eta norbeak ere bai zarritan, denaz edo denatxu egia mika, arditza berela eta gomentzeko maite. Nago horrelako zerbait gertatu dute zaion Mikel Antzari liburu honekin. Oso nibeltsu daz, interesgarri edatzi du,
Hoxe, errikoiago eta komunikagarriago baten aldeko bere jarrerat liberatua, primeran argudiatuz eta defendatuz. Baina, bin bakarrik, eta eskribatzen du nire hemen notestu bat. Eta bertan, bere desadostasuna adieraziz, ez gordinki, baina bai, kardenki. Oso ondo, eskubide oso adunoski, eta ez gizoren hasiko, borrotu dut jokaera hori, donde digo, ez diodana diot, eta diodana nit, justu diot. Nire hitz poetikoa da, eta politikoa ere bai. Nik ez eta Edgaren bien abatera, dialektikoki kontraesan horaz, bina. Luma horretarrok gara hau ere datu dugu. Egia honen, edo egiaren hegia bakarrik. Irakurri horretzak erantzun beza bere kabuz. Bere niketzetik naiz edatik. Lugarik ez eta bintzeko erlaukatzetik, nola nahi ere dukelek, igez besterek. Eta hor duzu urratak jamina, bale. Baina, Mikel bera, igez bestea, han egon beharra izatea bera ere, ez hori da bada, froga lazgarri, aski eta askoa, diodanaren egiaztagaren. Nagore baina, barri den kontrazaretako magmurrai eta lumakorrien gana. Hau kikunte bat ez dut aniretzat. Ez da bingladora honen enegaren errepasua edo lirkina biterakoa. Bai una tipiko bukinista baten ean erosikaria duen, paneko karrika gazpanago, hain horrek zabe, sarrakiozko hotel duen baratik gertu dagoen iburu zaharren denda zaharrean, Jankosa treren lemu hitzak obra. Gazetan irakurria, baina zeharo aztua duena. Baita, gazera biz, berri irakurria ere, sartreren hortzaroaren historia da, eta haren idazleko gazte horren sorrera guztiararen kronika. Eta hori bantzen okuratu di, zertaz eta honetaz. Zifra bat sorrera duela nire adinaren zenbat. Euro eta zei urte ditut. Beste zei bat erantzita, egabu berontzateke. Baina bat kentuta, horra. Hauze, ume bat. Ez aldo, makina bat jende sekiok eta jakintzuk esaten zera. Poetak umean digotzu beste ez direla. Honela dugu, mani bona parte, ziko kritikoa gara direz. Hori ere jasua da baina barro. Simboloa eta hitz poetikoa horbar, aur hitza da helduen gizarte baten erdia. Hora xe ba, erretek kanitako forta apatxea egin jolazten nore bizitza guztia, no manka. Orduan ez baitzea baina non zer horik, eta horrein dik ere, erreke jarraitzen baitu dezonen da jabe. Une batzuetan, magmurra egintzen, sekimo kabaleriako soldatu bekia. Eta beste batzuetan, numan horrein, pots, nire horreko, eta horreinko, izkuntza efemonikoan, pluma roja, siurzen buruzak izan berra. Gehienetan honek ikatzen zuen, horta patxeri, imaginazia usko zuen eman ez. Guarbekio inkorrekto da zuen infantil fantasek ziotzu hori, siurzen, eta patxeak nahazte. Eta magmurre guztiak txiki-txiki egin da guztiz. Txikitatik baita torkigu non baita euskaldunan, galtzaileekiko empatia, eta galtzaile izateko entropia. Bale, bai, nazakilet, lemon eta mundan oso gertu dagoela nire. Eta nire ere pobi burdituz itzezki garen zainak, arteriak eta neurona guztiak, joan mainaren melodramonko kolas poetiko zora gara gara, ikusen zuterakoa. Ikeok, zuzainan gozatu nahi, gozatu ezin izan nuena. Zuek hor zauzkatete nuizarte, eta zuek hor zauzkatete misterek izak. Sekulaz baitetuk agako epaitegian epaitua izaten.
Guk askindarri Germania, zuen hortik atera, hortik zera, ateratzeko. Hemen ez oprobik, ez abanarik. Bixit nadi nordea. Itz poetikoa infantilo eta, hauna, hauskora. Hore bixit diguen, gure ahalduguak areago, ezin guratu baino lehen. Neke-neke, esaten honen zioten. Rapa Nui irlako biztanleek, Pazkoek, Rakoek, Isla de Pascoakoek, alegia. Haiek ere Txileko Espainoaren menpean bizi baitera, gu. Bizi baitera, gu, hemen goaren ean bezala. Ba bai, neke-neke, esaten honen zioten, beren izkuntzan, horrek edirako lia dut. Moaiak zizelkatu ondoren, haiek muñoetara nio garaiatzeko sistemari. Soka edo unama handi bat zuetiraka, emborazko perretik gainean arrastaka, neke-neke, bitxiako inzidentzia ez da. Eta euskaldunak ote ziren gure antikoetako munduaren zilborako polinesia araiek ere, ez noski. Baina bitxia da, unen, ez zuen lan behitz erraza izan dira ba, irla osoa soidu omen zuten deboilatu zehago, dandara berretu, dandare berretu erabat, moaiak, toten zurrun gozakaitz horiek eraikitzearen. Sakrifizioa nisko nindik ere. Are gehiago kronik ez diotena badago pelikula bat ere egia bada. Kanibalismoa, jauzi zeren atribu batzuk ez da ikuntan, poseak eragin. Tira, alakorik ez, poesi ez da, inkurde. Edo bai, ez ez pentsatu nahi dut, baina batzuetan, horrein bezala, nire gure neke-neke nuagari eta zurik ere neke-neke zaituz darrerik azken maldan gora etorri hori zaitu gugamen duen belorik, hori da, baina ez, iristen agen ez. Bere alaz zeharkatuko dut, luz ardi deneko elmuga marra. Honezke hau, aspaldi bukatu da saio banaketako zeremonia eta zirrimonia. Miguel Indurainei aspaldi eman adioketen musu eder bana albo banatatik dineska ederrek. Joan esomani bari ez. Joan esomani bari, lore sorta eta kikio. Gabarari eta menaxa duazik ez makumentzatezu mutel eder banarik ez albo banatan musu eman. Batek ez ez dela ginez, bat, gure matxismo nazkagarri ere beste agarri bat bastik ez dela, negarena, baina horien ez dut batastik horretaz bentsatzeko, gero berokoak. Horain, muga hor txabertan, hemen txabertan dudararek, arnazan sakonatu, elastiko izzertitu agur bat bisatu, kasketak askoratu, eta besta bat dira gazkirako. Besoa batzatuko ditu, noski jakina, reforzta, farolino rojo, rojo okere badu gure arrokatu duen zago. Poesia ez baita, inoren kontrako lehia. Norberaren manumekiko, abuksimautxizko, behin-behineko menia baizi. Begira da batzera, ez, horreindik ez dukagari, hain. Azken zabantza bat ordean, unabizko da norman ez. Garrero berbiteo ez. Jatorazken baina espainola. Eta nezke hori nena aspaldi behar duria, ez, euskalduna behar duza. Erratibatu da, baina hori indik bizirik dilo bera. Langilea eta pala aldera, ekipo hori laguntzeko beti prest dagoen kreganioa, ena ez erakitza da. Baina, badakipo nahez, metafora lezatzi batza. Beraz, besoa galtzatu, eta zuhori denoi, Euskalina korreloi, opak izuet, neure oiurik ez bortitzena. Anuluzkoena bezik. Hauskor bezain, euskorena. Haupa baizeka. Mi ezker zuet, aretagatik.